Pasaden astean, musikan hilzen hogeta bost urteko basoko langilaren eriotza eta basogintza sektoreko prekaritatea salatzeko elkarretaratzea egin dute kurtzeroan, sindikatu eta herritarrek. Sindikatuen hitzetan basogintza sektorean ez da behar besteko prebentzio neuririk hartzen, eta sektore honetako lanbaldintzak gero eta eskasiagoak eta prekarioagoak dira. Sindikatuen hitzetan ez dago lana kontrolatzeko kontrolseatzik eta borondate falta dago egoera eta baldintzak hobetzeko. Sindikatuek diote interes ekonomikoen gainetik kalitatezko enplegua bermatzeko politika errealak eraman behar direla aurrera.